Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan ekuazioak zer diren eta zeintzuk diren bere ezaugarri nagusiak ikusiko dugu. Ekuazioak mota honetako adierazpen algebraikoak dira. Adierazpen algebraiko guztiak bezala, zenbakiz, letrez eta eraik eta ikurrez osaturik daude. Baina ekuazioetan guzti honetaz gain berdintza ikurra aurkitu dezakegu, bai? Berdintza ikurraren bi aldeetan agertzen diren adierazpen algebraikoei atalak esaten diogu, bai? Lehenengo atala eta bigarren atala. Atal bakoitza hainbat batugaiez osaturik dago, bai? Gure kasuan, hiru isa, bi isa eta -3. Eta hauei gaiak deitzen diegu. Ekuazioetan agertzen diren letrei ezezagun esaten diegu. Kasu honetan, ekuazio honetan agertzen den ezezagun bakarra isa da. Baina izan daiteke, ezezagun bat baino gehiago duen ekuazioa aurkitzea, bai? Ekuazioen beste ezaugarri garrantzitsu bat bere maila da. Ekuazio baten maila, mailarik handiena duen monomioarena da, bai, adibidez. Ekuazio honetan, 3 monomio ditugu, -1 monomioaren maila 0 da, 2 isaren monomioaren maila 1, eta isa karratuaren monomioaren maila 2 da. Beraz, ekuazio hau bigarren mailako ekuazioa dela esan dezakegu. Baina zer gertatzen da, simplifikatu edo laburtu gabe dagoen ekuazio bat aurkitzen dugunean, maila kalkulatu baino lehen ekuazioa laburtu egin behar dugu. Zergatik, gure adibide honetan, behar bada lehenengo begirada batean, pentsatuko genuke ekuazio honen maila 2 dela, bai, bigarren mailako ekuazioa dela. Isa karratuak ikusten ditugulako. Baina, antzeko monomioak ditugunez, adierazpen algebraikoa laburtu ahal dugu eta zer ikusten dugu. Isa karratu eta -isa karratu deuseztatzen direla, bai? Isa karratu -isa karratu 0. Beraz, ekuazioa 2 isa -1 berdin 0. Bai, gure laburtuz gero gure ekuazioa hau da. Eta ekuazio honen maila bat da. Lehenengo mailako ekuazioa da. Beraz, esan bezala, maila kalkulatzerakoan kontuz ibili eta begiratu ea zuen ekuazioa laburtuta dagoen edo ez. Bale? Normalean, ekuazio bat dugunean, gure helburua bere soluzioa aurkitzea izango da. Eta zer da ekuazio baten soluzioa? Berdintza egia egiten duen ezezagunaren balio zehatza aurkitzea, bai? Adibide honetan, intuitiboki ikusi dezakegu zein den, edo intuitiboki kalkulatu dezakegu zein den ekuazio honen soluzioa, bai? Zein da berdintza hau egiaztatzen duen isaren balioa? 2 gehi 3 berdin 5. Ekuazio honen soluzioa, isa berdin 2, bai? Baina normalean, ekuazio konplexuagoak aurkituko ditugu. Eta ekuazio horiek ebazteko metodo bat behar dugu.
Ekuazioak ebazteko erabiliko dugun metodo hori, ekuazio baliokideen ezaugarrietan oinarrituta dago. Eta zer dira ekuazio baliokideak? Soluzio berdina duten ekuazioak. Adibidez, 6 zati isa berdin 3. Kasu honetan intuitiboki esan dezakegu isaren balioa, berdintza hau egiaztatzen duen isaren balioa 2 dela, ezta? 6 zati 2, 3. Beraz, bi ekuazio hauen soluzioa 2 denez, esan dezakegu ekuazio hauek baliokideak direla. Ekuazio baliokideak eratzeko egin behar ditugun eraldaketak eta eraldaketa edo moldaketa horiek zelan lortzen ditugu ekuazioak ebazteko erabili behar dugun metodoarekin, gure kanalean aurkituko dituzuen beste bideoetan azalduko dizuegu. Momentuz, hau izan da guztia. Gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.